Lehendabiziko kaletik egiten dena Santiago A, bigarrengo kaletikan Orio, hirugarrenetik Santiago B. Gauz txiki bat esan beharra daukat hemen. Eskifista hau Miguel Angel Sarasua dugu. Badira 5 bat urte, aitu niola, arrauna utzi behar zuela. Eta hauxe da, neka ezina hau. Aurten 8koan ikusi dugu, traineruan ez da sartzen, baina aurretikan aukera izan du estropada hau egiteko. Eta badirudi ez datorla gaina bat ere gaizki. Baina bestia pasengo jola. Erdera esaten den bezala, inkombustible. Ez, bote bat aurretik. 5 edo 6 urte izango dira haitzen niola, arrauna utzi behar zuela. Eta ara nun dugun azken parada hauetan. Santiago taldekoak ez ditu nahi du, baina badirudi helduko diola. Gipuzkoako txapeldune izango da. Beste parada egin ondorean errepiratzeko garaia aliatu ondoren Gipuzkoako txapelduna. Zorionak, Miguel. Esan behar dugu, bigarren